Sara eta Izarri gure elkartasun osoa erakusteko elkartu gara gaur hemen. Bortxakeria matxistaren biktima dira Sara eta Izar, baina baita Espainiako sistema judizialaren biktima ere. Eraso egin zien gizona aske uste erabaki baitu Valentziako epaile batek, eta horrek arrisku bizian jarri ditu ama alabak. Ez zuten nahikoa izan, larriki zauritutako aurraren amari azken zigor eguna betearazten. Baita Euskal Herritik urrun, alaba erietxean hilala biziko egoeran zuenean ere. Ez zuten nahikoa izan ez, eta orain berriz, min egingo dietenaren beldurrez bizitzera kondenatu nahi dituzte beste behin ere. Egoera honen aurrean, elkartasunez jokatzea eskatzen diogu Euskal Jendarteari eta instituzioei. Ulerkaitza den prozedura judiziala gertutik jarraitzea. Sara eta Izarrek euren bizimedua berreskuratzen segidezaten, beldurri gabe eta euren auzoan, etxean.